Literaturan, artean, musikan eta beste kultur espresiobide batzuetan etengabe jorratu den gai batekin itzuli da Karmele Jaio idazlea literaturara, maitasuna. Bereziki emakumeek maitatzeko duten modu asmintzo da idazlea. Maitasun kapitala izenburuko eleberria gaur aurkeztu du Donostian. Novela azten da hileta batean, Olga da novelako protagonista eta bere maitalea izandako Martinen hiletan dago. Eta bertan hasiko da, hausnarketa bat egiten edo galdetzen bere buruari nola izan den posible gizon hori horrela maitatu izana eta nola desegin den bere burua desegin duen maitasun horretan, ez? Eta pixkate, novela guztian zehar berak maitatzeko modu horri buruzko hausnarketa egingo du, eta gainera horrez gain deskubritzen saiatuko da baita ere Martinekin zer gertatu zen, ez? Izan ere badirudi edo antza bere buruaz beste egin zuen bere maitalea izandako horrek. Beraz, hori deskubritu nahi izana dago batetik eta bestetik ere bere maitatzeko moduaren azpian zer dagoen eta nola aldatu daitekeen deskubritu nahi izan ere. Maitasun kapitala da, maitasunari izenburuak dion bezala, maitasunari buruzko novela bat, gai eternala da, ez da, literaturan eta bai beste kultur espresio bide batzutan, eta horrek erakusten digu maitasuna badela gure bizitzan zerbait, garrantzia ematen diogun zerbait dela, eta badagoela denboran zehar maitasuna zer den ulertzen saiatzeko saiakera bat, ez da. Honetan, egiten da, hainbat galdera egiten ditu liburu honek, eta bata da zer eskutatzen den maitasuna hitz potolo horren atzean, eta gure maitatzeko moduaren atzean, ez? Eta nolabait bada ere gonbidapen bat irakurleari bere maitatzeko moduaren azpian zer dagoen deskubritzeko. Bereziki zentratzen da emakumeek maitatzeko ikasi dugun moduan, edo erakutsi diguten moduan, eta novela honetako protagonistak nahiko du nolabait maitatzeko modu horrekin amaitu eta maitatzeko modu berri bat eraiki. Horretarako egiten du nolabaiteko hausnarketa bat eta berrinterpretazio bat bere maitatzeko moduarena, ez? Eta nahi bat dago ulertzeko zergaitik maitatu duen horrela, eta horrela orain izango du nola, nolabait nahi du disekzionatu bere maitasuna eta ikusi zergatik adibidez sentitu den menderatua edo galduta maitasun baten baitan, zergatik sentitu den batzutan txiki, zergatik onartu duen adibidez batzutan gaizki tratatua izatea eta dena maitasunaren izenean, ezta? Eta, atzera pausu hori egiten du, begiratu nola maitatu duen eta maitatzeko modu berri baten bila hasi, noski zailtasun askorekin. Eta horretarako lagun izango ditu batetik teoria, maitasunari buruzko teoria, bera irakaslea da eta tesi bat zuzentzen dago, maitasunari buruzko tesi bat, eta hor, maitasunari buruzko teoria feminista guzti horrek ere lagunduko dio, nolabait izena jartzen berak sentitzen dituen gauza askori, eta lagunduko diote ere lagunek, beste bi emakumek. Emakumen arteko adiskidetasuna ere hori liburuan azpimarratzen den zerbait da. Emakumeek aurrera pauso handiak eman ditugu, eremu publikoan, aktivismoan, errol eta estereotipoen kontra egin dugu, botere harremanen aurrean matxinatu gara nolabait, baina nik uste dut badagoela hor gainditu gabeko edo alde ilun bat, batzutan Pandoraren kutxa moduko edo kaxa moduko bat, ez duguna askotan ireki nahi, eta da maitasunarekin dugun kontraesana, edo uki dezakegun kontraesana, ez?
Zergaitik, bueno, nik uste dut lehen aipatu ditu zailtasunak, ez? Ze zaila den, lehenik eta baino onartzea, erakutsi dizuten, maitatzeko erakutsi dizuten modu hori barneratuta daukazula, baina bereziki bizitzan nik uste dut botere harreman asko daude, ez da, ezberdinak, baina maitasunarenak dauka berezitasun bat, oraindik zailagoa egiten duela horri aurre egitea, eta da, hemen, maitasunean, suposatzen dela, dominatzailea eta dominatuak elkar maite dutela. Eta horrek asko zailtzen du horri aurre egiteko aukera, ez? Eta beste zailtasun bat nik uste dela plano oso intimoan gertatzen den zerbait dela, eta horrek zaildu egiten du.